uste partidu bastante zoru izan dela, ez? Ez dut uste unik partidun kontrolik momentu askotan. Eixe da, ondala jugada bat, behar pixe partidun zartu joguena, bat eta Euskarri ondoren lehenengo denborako azkeno jugadan empatien diunin hiltzat eta aldiei min pixketen dizola momentu horrek. Eta, deskantzuen pixkete ezin da lana jende animatzie eta biharreko denboran ondik empatikin hor gaudela. Eta, bi hiru gauze emergen uzela ondo bai defentsiboki eta bai atakien eukitzeko aukera eixo. Biharro demoran handarren aldaketak asko mandiula, sobreto atakien asko antzeman diula atadun txispa hori. Eta gero, lehenengo demoran ezela ez bi bategu jarrikea eta ez dugu jakin izen partidu izten eta bukaeran ni uste gartzeko jarrizkure euki deula ez. Hombre, ni uste bi aldiz partiduen aurretik junde beti tortzatzu burua igual 3 punto merezi genuzela, baina ni uste partidu buko da bezala punture arrizkun euki deula eta bai liga hau luzie dela, ni uste partidu horrezik ez da hola liga honetan da garbi ikusi da. Behaz, bere meritu genditxe be, bukaeran intentade bat gol aukera gehiagia eta ni uste puntue ontzat hartuko dut intentade duna da, urrungo arteri hoi hartzunen, 3 punto ekartzie albaldima, azkenik ikuste dugu oso igualaute dagoela liga, uste zazpiekipo gaudela 3 punto barruan, ni uste gora bera asko gondik emango ditula zerkapenak eta segin berda eta aurra bitu berda, ez da bestik. Bueno, uste genula partidoko horra genula horretik ben eta puntue azkeneako ontzat emango dugu ez. Uste partidun zier aukera garbinek egitxola eta irabazteko merito gehienak egin duela, baina behaixek bukaeran gu partidun bi egungean tramo hortan, behaixek aukera nego garbixek egitea, azkenin bukaeran joituen bi posteroxek eta beste aukera bat oeste. Eta ikusitxe beste partiotan ondin emaitzek, puntu hau ontzat joko dauz, lidertzan segitzeko aukeri mategu eta puntue ontzat emango dugu.